Miguel, nor kantolatu du ekimen hau? Bueno, ekimen hau antolatuta dago Zumarra eta Aurretxuko udaletxeek eta osakitzatik osasun sailak eta herriko elkarte batzuk. Eta nori zuzentzen zaio? Zuzenduta dago pertsonei helduei eta helburua da, ariketa fisikoa egitea eta etxetik irtetzea ere. Bueno, pixkanaka bagoaz, zer moduzu aurko martxa? Ondo. Lehenengo aiziteko ondo. Jende gutxi, torri da. Beti eukideu, aurreko kurtsoan eukideu, 50 egunero egoten ziren. Ez da gutxi? Baina ez zian esan danak berdinak. Gutxiko bera egon dira, kanpaina horretan, 80 pertsona, ibili dira, bai. Bueno, gaurko ibilaldian, lehenengo geldialdia egin dugu, zer egingo dugu hemen? Indar pixkatiten da, beso mugitu, hanka mugitu, ikusten dituzue nola bakoitza bakia nola ibiltzen dan aparato bakoitzan, orduan, denbora pixkatoten geha eta gero berriro martxa hartzen dugu. Gorputz guztia mugitzea, beharrezkoa da, komeni da. Bai, ona da, beti mantenitzen txea asko sobeto. Hau ja, ariketa profesionala da, Hombre, eskeia bigarren urtia da mao, bigarren kursua. Ze buelta nahiago duzu, emazteak initen duzun buelta edo kuadriak initen duzun buelta? Emaztek egiten diana, opozik egiten da, baina kuadrilakoa beste modu bateko izatea. Beste saltza bat, eta... Bai. Ekimen honek badu beste helbururik, ez da? Bai, azkenen da behaiek elkartzea eta elkarrekin hitz egitea eta, ordu bete ondo pasatzea. Gaztelera zaten zela boka a boka, eta ikusten duen momentuan gaur ere ikusi dugu, ez? Ja, zizeate, azalduko naiz. Normal, gaur Euskal Herria zuzenean. Gaurtik aurrera, seguru jende gehiago animatuko da. A ber, animatu jendea. Animatu!